Bueno, 4 urteko erabakia hartu banunez, hain dela 4 urte, oso egoera berezian bizi ginen, zeinek ezin zuen aurkeztu. Nire gana etorri zianean, ez nun gehiagik pentsatu ere, ez nien buelta asko eman. Esan duen, egoera da nola esango dut ez. Beste momentu bat izango baliz, igual seguraski, ezko eman nuen. Baina, momentu hartan esatzen ez. Horretik esan nuen, egoera berezi hori ja ez da berezia, zeinek aurkeztu dezake. Eta gainera, nik ere ikusten nuen, herrian badaudela personak, lan hori egin dezaketenak oso ondo ez, ni baino hobeto gainera. Beraz, ez zegoen arrazoi ni berriro jarraitzeko. Gustora bukatu ez, 4 urte hauetan gustora sentitu naiz, eta momentu hona irituztean, baina guzteko eta nire lanera gutatzeko. Hoi da, zegoen, gara itzuliko zera? Bai, gara gutatuko naiz, eta prozes asko ikasi dut hemen, esperientzia oso aberatsa izan da, eta nahi personalki asko beten hau, eta gauza hon asko ikasi ditut, eta imaginatzen nuen, baina izugarrizko lan arlo oso desberdinak, gauza asko dira. Eta oso aberatsa